zido ikasle ausartak. Hala bada, zuen laguntza behar dugu. Kaixo, gu liburu batzuk ekarri dizkizeu. Batako pileta gaiztua gure atzetik daukagu. Eskerrak ordu erdiko aldeatean diogu. Baina laizter errepatuko digu. Aspalditik altxorraren bila eta bila ari gara, eta liburu hauetan dago altxorra bilatzeko sekretua. Guk ez dakigu oso ondo irakurtzen. Txikitan ez ginen eskolara askotan joaten. Zuen laguntza behar dugu altxorraren pistak bilatzeko, eta pista horiek liburu hauetan dauden. Nahi dugu, baina ezin ditugu pista horiek bilatu, lagunduko aldigu zuen pista horiek bilatzen. Urtarrilaren 24 etorriko gara berriro, eta pistak zuzen asmatzen baldin badituzue, mapari jarraitu eta altxorra bilatzen lagunduko diguzue. Betidanik entzun dio nire aitonari, altxorra horretan altxorra goxokiz beteta dagoela. Imaginatzen alduzue? Bai. Baina badakizue, patakon etortzen bada ez esan liburu hauek guk eman dizkizue egunak. Ez. Bestela kendu egingo dizkizuen, eta eraman egingo ditu, eta gero pista bilatzeko aukerarik gabe geratuko gara. Patakon etorriko balitz, formula magiko bat daukagu arekin zer errepatu eta korrika alde egin dezan. Bai, bada abesti bat, gurekin ikasi behar duzue. Gero patakon etortzen denen berari abesteko. Entzun eta gero errepikatu gurekin. Ron, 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 ni jaten de macarrón, patata eta turrón, heladito de bombón, alemenik patakon! Orain, deno batera abestuko dugu. Venga. Ron, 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 ni jaten de macarrón, patata eta turrón, heladito de bombón, alemenik patakon! Begira, orain liburu batzuk erakutsuko dizkizuegu. Begira liburu hau, honek krokodilo izena du. Berdea, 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 krokodilo dotorea. Kutsara egin, urdin. Kutsa gazteluan jarria, horia. Gaztelua harrian datza, beltza. Arria telatuan gordea, morea. Telatu azpian naranja. Granja azpian zorria, gorria. Eta beste hau, honentzi horreina da. Eta honentzi iniaz pozik jartzen da elurrazten duenean, eta asko gustatzen zaio lagunekin jolaztean. Baina bidean, batzuetan, arazoak zaizkio. Badakizu ez arazo? Jakin nahi duzue? Bai. Horretarako irakurri egin beharko duzue. Liburu honek eskozorra du izena. Liburu honetan, izan baten da mendira, eta eskozorra galtzen du. Ondoren, joaten zaio xagutxo bat. Eta ondoren joaten zaizkio igela, azeria eta otxo bat. Zer gertatuko dela uste duzue? Bila honela. Bai? Bai. Jakin nahi baduzue zer gertatzen den ondoren, irakurri liburu eta jakingo duzue. Ipuin hau elefante munduko liburu bada. Elefanteak azal grisa dute eta azal oso lakarra dute. Eta elefante arrosek berriz, dira emeak eta dute azala oso leuna. Badakizu zergatik? Zergatik. Nahi duzu jakin? Bai. Hemen jartzen du dena. Liburu hau Iger honi buruzko ipuina da eta Iger honek nahi du bere laguna bezalako izan. Eta asteak bere lagunek imitatzen, baina denak gaizki ertetzen zaio eta orduan konturatzea behar bezalako izan behar.
Eta hau hartze izatzera goaz. Familia hau egun baten hartze izatzea juntzian eta leku askotatik pasaztian, zelai batetik, ibai batetik, lokatzetatik eta azkenen baso batek itxizian. Eta baso hortan ze gertauzan jakin emazue irakurren. Mota nabazuen ipiskat irakurren dut. Hartze izatzera goaz, handi bat harrapatzeko herrikaz. Hau egun ederra, ez goaz ikaraz. Ara, belardi bat, belarra altu kulunkarian. Ezin gara gainetik joan, azpitik joan ezin. Ez, belarra artetik joan beharko. Zistizasta, zistizasta. Hartze izatzera goaz, handi bat harrapatzeko irrikaz. Hau egun ederra, ez goaz ikaraz. Ara, ibai bat, ibai hotz sakona. Ezin gara gainetik joan, azpitik joan ezin. Ez, ibaian gaindik joan beharko. Pristiplasta, pristiplasta. Txaron pixka bat, hemen baduze komunik? Bai. Oraintxe dator. Eta nahi bat zuen zer gertatzen den hortik aurrera, irakurri eta jakingo duzuen. Antxon eta neskak. Bazen behin Antxon izeneko mutiko bat. Eta neska hau ez zebitzen batxaretan. Eta Antxonen aizun neskak itibili. Lotxa dut ezan. Eta ne hartuak izan posa ezaion. Eta koletu. Bai, miletuta data. Arbi erraldoia. Eta horrestak zian, atzer nekazari bat, bara zer da nekazari? Ez. Baserritarra, haren emaztea, Jon. Enen, patakon ikusi du bidean. Baze eskutatzera. Baina, patakon etortzen bada, ez esango hemen gaudela. Vale, eskutatu. Ez kantatu kantu hori, guk esan dizugun hori. Erakutsi dizugun hori, ez kantatu. Hau alda, Errezilko eskola. Hau da Errezilko eskola? Eta zer, Errezilko unean? Bani, Anton Patakon naiz. Pirata zintzoa. Munduko piratariko berena. Bai! Zu ezagutzen zaitut. Bai ezagutzen zaitut. Hau, gure pirataren irlan gaudenean, pirpigantza luzen aitarekin, bea telebista batetik begira egoten zaigu denbora guztin. Bai, benetan. Bai, ez ba? Zure saltzea janire. Bueno, kontu bat, aizue, ni Donostiatik nator. Eta oso azarren nator. Badakizuen nun bizi nahi, zuek izan altzete behin Donostian. Eta ondatzera jun altzete Donostian. Bai? Eta nitxasoaren erdian ikusi aldezu irla bat bezalako bat. Santa ez daki zer deitzen diotena, baino Dordoka du benetako izena. Dordoka. Zer Dordoka nitxura da. Eta Dordoka asko lore eskutatu. Ba, antxe bizi naizela ni. Ni han bizi naiz. Atzekaldeko jauregian. Bai. Ikusi dezu inoiz nire etxea. Bai, ez ba? Ez dezu ebein ikusi nire etxea. Bai, tatxo eta matxokin jun akuarioren onduan hartu txalupa eta joan igandero libre dagota areak juteko. Eta nizai egongo nez olesko bajateko zuekin. Bai, ez ba?
Ni egongo naiz. Oleskoa jango dugu alkarrekin. Aizue, beste kontua. Aizue, badakizue, lehenko niri, atxonak, altxorraren mapa bat oparitu ziren. Baina ez mapa hola, normala paperezkoa, ez. Era zuloz betetakoa. Letrak falta zaizkio. Hitzak handizkio xagu batiak. Eta lehi atxona esateko behar honekin ez da ezin nahi zinua junda. Basantzia, bai. Egin bertzea, liburutegi guztietara. Eta liburutegi guztietan egoten da liburu magikoak. Hola, irekitzen dituzunean, bai ez? Beitu, ikusiko duzu nola. Baina ez da liburutegi. Baina ez da liburutegia. Orduan hemen ez da liburu magiko, Oba. Beitu, nahi atxonak esan zean, zu beitu, hola irikitzen dezune. Eta izbaldetzen dezune, kolorez aldatzen balin bada, iz magikoa da. Eta junitzan, liburutegi batean, junitzan tolosakoa. Ezautzen duzuen? Bai. Eta junitzan, azpitikoa. Ezautzen duzuen? Errezinkonea honitzan? Eonatzea beina errezinko liburutegi. Ba, leku guzti horietan, aurkitu nuen liburu magiko bat. Eta dena pilatu nituen kutsa batean, eta beste batean, eta bi kutsa liburuz beteta osatu nituen mapa itxulua tapatzeko. Eta zer? Eta azkeneko hitza falta zitzaitenean, lau piratal proja saldu zaizkit eta bi kajak ez dizkiate baoztu, mapa eta guzti, etxin uste ikusiko zuek hemendikan inoen, lau pirata. Ikusi handitunik, lau pirata. Bai. Bai, seguro bai. Arrapatzen bade bat, hartuko jo, zasko lankatitan jarriko zuzbera. Eta, izan eiparrite zein, Ba, buzbera jarriko, bonde urdai ezkiko bikotealdik ez zintzilika. Ba, alaxe jarriko etupanik. Zintzilika. Ba, behitu. Nator Donostitik, korrika beraien atzetik. Eta gaur gozen bianen harrapatutan euskanian jata zulo bat indiat eta ni barunero. Jagoen la leche. Ia harrapatutan euskanian. Horrez gaien gaina. Tarrenga. Baina, lorito, kotolito, dia nudetegan, zane, harrapatuko izkipa honek, eta katale jutin bakizuz esan diten honek, erretiko kolatxatu diak. Tali honek, etorri naiz gorrika. Orduan horrek esan nahi etorri diala honek. Bai. Gela unta ez de? Bai, etorri die. Zuen zintzen? Etorri dia. Detektibek. Gero zuen bilanoa. Etorri die. Ja, nekatuta no. Etorri die. Nekatuta no. Nun daude ba? Zuen emango zentuta orduan, Bueno, ni badaukat truko bat. Ni badakit truko bat, haiek zulotikan ateazteko, baina ni lagundik berdi ez. Nahi badezue, ingo deu dantzatu eta jolastu. Nere lagunakin, akertxoko bezalako badaukau pileta txoko izenekoa, eta hor, kantatzen eta dantzan ibiltzeko. Eta ibiltzeko, badakizue jolas bat ite dugu. Domino bati, domino prego, burua gora. Baita
Beraiekin alkartuta zaudetela, Nire abesti favoritoa kantatuko izu. Nire abesti favoritoa. Ron, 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 hemen antxon patakon. Patata eta... Akin da zuzun hori? Pirata eta makaron? Arrapatu egingo diturik? Nun daude horiek? Nerekin emango hau, piratan etxea. Bueno, ahora Juan aurretik eritzen bukatzen. Arbi erraldoia. Goiz batean, nekazaria baratzera joan zen arbi baten bila. Baina erbi ez zen mugitu ere egin. Nekazariaren emazteak gizon arnaz estupeko zuenean laguntzera noa. Besoak ere utzi zidan nekazariari eta ark eskuekin heldu zien arbiaren ostoei. 1, 2, 3, tira! Goz egin zuen tira, baina tira. Eta tira, baina arbia ez zuen mugitu ere egin. Jonek aita eta amai arnaziztiko ikusi zuten laguntzera noa esan zuen. Baina kitu ze pasatzea gantzen. Ametxak ez zuen Gauzoat eskata egiten. Hauetan dauden pista batzuk, baina zuetatik ondika irakurriko. Eta bakitzen zein da, haizean. Hauek, haizeak irakurriko ditu. Adibidez, jotazen inpuñetatik bi abentura kontatu ezkero, nahikoa dezuen. Hartu. Hau haizean irakurtzeko. Denak! Haizeak irakurtzeko bakarrik. Eta hauek zuen kaxan egongo dira. Listak. Eta hauek zuentzako. Eta urtarria den 24an etorriko gara. Eta bukatzeko kantua kantatuko dugu. Bazparen kantatu. Ron, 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 nijaten de macarrón, patata eta turrón, heladito de bombón, ale berri patakon! Deitenak ere zuzu abestu, Berriro, bale? Eta ale bamenen patakon, altuago esango dugu. Ron, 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 nijaten de macarrón, patata eta turrón, heladito de bombón, ale berri patakon! Eta, Abekarria koketa lau arte. Eta ez
Ez, nik ez, tximaluz. Bestela